2026ko San Ferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai. Bueno, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak hori eman dielako. Ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, Fiesta Eleberri desan also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batu batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daun bebai, ez da? Bai, gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, usaitzen aldugu, bolbora usaia, ez dela? Nire asko gustatzen zaidana. Nire bai, txikitatik, bai, baitxo duan usaia da, bolbora usaia. Eta bat dituzte 40 bat suziri botatzeko, oraindik ere. Gazteluko plazatik oso ikusten da, suziria. Uzten duen arrastoa eta eztan da, hor zeru erdi. Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Hasi dira 2026ko San Ferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai. Besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak hori eman dielako. Ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, Fiesta Eleberri desan also Rises irakurri dut, azkenien.
bueno, sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale ba naiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra be bai, bueno, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean onerako ala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli Klein, beira. Agur egiten, bueno, ze momentu izan behar dabe bai ez da? Bai, oza, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, usai. Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Fermina kasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Kasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxelo Sotosia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera. Tafaiako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarkada hori bebai, bueno, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, bueno, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupin osoarekin, txupina jaurtita, bueno, kontatu zuen Hemingway orain egun urte, fiesta eleberri desan alzaurraiziz irakurri dut, azkenien. Bueno, sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale ba naiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra be bai, bueno, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean onerako ala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli Klein, beira. Agur egiten, bueno, ze momentu izan behar dabe bai ez da? Bai, oza, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Fermina kasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira.
Hasi dira 2026ko San Ferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxelo Sotazia musu bat. Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera. Tafaiako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarkada hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri desan alzo raiziz irakurri dut, azkenien. Basazoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabalitzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daude bai, ez da? Bai, gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantzabarik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Hasi dira 2026ko San Ferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxelo Sotazia musu bat. Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera.
Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina osoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri Desan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale ba naiz, baina nabaritzen zaioa dina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako da la txarrerako, hortxe, Araceli Klein, agur egiten, ze momentu izan behar daun bebai ez da? Bai, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko Sanferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantzabarik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Kasi dira 2026ko Sanferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora Sanfermin. Martxelo Sotazia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera. Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina osoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri Desan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale ba naiz, baina nabaritzen zaioa dina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako da la txarrerako, hortxe, Araceli Klein, agur egiten, ze momentu izan behar daun bebai ez da? Bai, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko Sanferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan.
gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Kasi dira 2026ko San Ferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxelo Sotosia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera. Tafaiako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarkada hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina osoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingway orain egun urte, fiesta eleberri dezan also rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar honde bai ez da? Bai, oza, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira.
udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera. Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, Fiesta Eleberri Desan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batu batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar hon bebai ez da? Ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun Zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantzabarik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Kasi dira 2026ko San Ferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera. Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, Fiesta Eleberri Desan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batu batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar hon bebai ez da? Ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun Zapiak prest.
Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Fermina kasteko ez da ezer falta, mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Kasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa losatasía musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera. Tafaiako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarkada hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina osoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri dezan also rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar honde bai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Fermina kasteko ez da ezer falta, mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira.
Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Ia, Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe, Klin Fernandez larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera eta Fallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, Fiesta Eleberri Desan Alsa Urraiziz irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaioa dina, baina ederra bebai, estatu batu batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daun bebai ez da? Gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun Zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantzabarik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Kasi dira 2026ko San Ferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe, Klin Fernandez larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera eta Fallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, Fiesta Eleberri Desan Alsa Urraiziz irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaioa dina, baina ederra bebai, estatu batu batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daun bebai ez da? Gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun Zapiak prest.
Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Fermina kasteko ez da ezer falta, mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Kasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa losatasía musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera. Tafaiako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarkada hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina osoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingway orain egun urte, fiesta eleberri dezan also rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar honde bai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Fermina kasteko ez da ezer falta, mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira.
Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Ia, Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe, Klin Fernandez larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera eta Fallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina osoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, Fiesta Eleberri Desan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batu batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daun bebai ez da? Gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun Zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantzabarik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Kasi dira 2026ko San Ferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe, Klin Fernandez larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera eta Fallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina osoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, Fiesta Eleberri Desan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batu batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daun bebai ez da? Gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun Zapiak prest.
Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko Sanfermina kasteko ez da ezer falta, mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan, gure festarik nazioartekoenak dira zalantza barik, eta une batetik bestera hasiko dira. Hasi dira 2026ko Sanferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora Sanfermin. Martxelo Sotosia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera. Tafaiako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarkada hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina osoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingway orain egun urte, fiesta eleberri dezan alzo raiziz irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar honde bai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko Sanfermina kasteko ez da ezer falta, mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan, gure festarik nazioartekoenak dira zalantza barik, eta une batetik bestera hasiko dira.
plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, Fiesta Eleberri Desan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batu batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Ez dakigu azkenean onerako dala txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daun bebai ez da? Gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun Zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantzabarik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Hasi dira 2026ko San Ferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, Fiesta Eleberri Desan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batu batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Ez dakigu azkenean onerako dala txarrerako, hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daun bebai ez da? Gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun Zapiak prest.
Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko Sanfermina kasteko ez da ezer falta, mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Hasi dira 2026ko Sanferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora Sanfermin. Martxelo Sotosia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera. Tafaiako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarkada hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina osoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingway orain egun urte, fiesta eleberri dezan also rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar honde bai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko Sanfermina kasteko ez da ezer falta, mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira.
plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako. Ze ederra izaten dan, eta txupina osoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, Fiesta Eleberri Desan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale ba naiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Ez dakigu azkenean onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daun bebai ez da? Gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun Zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantzabarik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Kasi dira 2026ko San Ferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina osoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, Fiesta Eleberri Desan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale ba naiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Ez dakigu azkenean onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daun bebai ez da? Gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun Zapiak prest.
Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko Sanfermina kasteko ez da ezer falta, mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan, gure festarik nazioartekoenak dira zalantza barik, eta une batetik bestera hasiko dira. Hasi dira 2026ko Sanferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora Sanfermin. Martxa losatasua musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera. Tafaiako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarkada hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupin osoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri dezan also rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar honde bai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko Sanfermina kasteko ez da ezer falta, mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan, gure festarik nazioartekoenak dira zalantza barik, eta une batetik bestera hasiko dira.
Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Ia, Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe, Klin Fernandez larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, Fiesta Eleberri Desan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale ba naiz, baina nabaritzen zaioa dina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daun bebai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun Zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantzabarik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Kasi dira 2026ko San Ferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe, Klin Fernandez larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, Fiesta Eleberri Desan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale ba naiz, baina nabaritzen zaioa dina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean onerako dala txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daun bebai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik Burgoen plazatik Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun Zapiak prest. Eta momentua iristen
Minutu bat, 12etarako. 2026ko San Fermina kasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Hasi dira 2026ko San Ferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxelo Sotosia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera. Tafaiako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarkada hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina osoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingway orain egun urte, fiesta eleberri dezan also rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar honde bai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen, minutu bat, 12etarako. 2026ko San Fermina kasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira.
San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Ia, Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe, Klin Fernandez larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera. Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri desan Alsa Urraiziz irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale ba naiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batu batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daun bebai ez da? Gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun Zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantzabarik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Kasi dira 2026ko San Ferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe, Klin Fernandez larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera. Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri desan Alsa Urraiziz irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale ba naiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batu batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daun bebai ez da? Gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun Zapiak prest. Eta momentua iristen
Minutu bat, 12etarako. 2026ko San Fermina kasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Hasi dira 2026ko San Ferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa losatasía musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera. Tafaiako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarkada hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina osoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingway orain egun urte, fiesta eleberri dezan alzaurraiziz irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar honde bai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen, minutu bat, 12etarako. 2026ko San Fermina kasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira.
San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Ia, Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe, Klin Fernandez larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera. Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri desan Alsa Urraiziz irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako da txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar hon bebai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun Zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantzabarik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Hasi dira 2026ko San Ferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe, Klin Fernandez larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera. Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri desan Alsa Urraiziz irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako da txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar hon bebai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun Zapiak prest. Eta momentua iristen
Minutu bat, 12etarako. 2026ko San Fermina kasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Hasi dira 2026ko San Ferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa losatasía musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera. Tafaiako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarkada hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina osoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingway orain egun urte, fiesta eleberri dezan also rises irakurri dut, azkenien. Zazoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar honde bai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen, minutu bat, 12etarako. 2026ko San Fermina kasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira.
kasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri desan Alsa Urraiziz irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaioa dina, baina ederra bebai, estatu batu batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daun bebai ez da? Gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantzabarik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Kasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri desan Alsa Urraiziz irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaioa dina, baina ederra bebai, estatu batu batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daun bebai ez da? Gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester
Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko San Fermina kasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Hasi dira 2026ko San Ferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxelo Sotosia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera. Tafaiako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarkada hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina osoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingway orain egun urte, fiesta eleberri dezan also rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar honde bai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko San Fermina kasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira.
hasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera. Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri desan also rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale ba naiz, baina nabaritzen zaioa dina, baina ederra bebai, estatu batu batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar hon bebai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun Zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantzabarik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Hasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera. Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri desan also rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale ba naiz, baina nabaritzen zaioa dina, baina ederra bebai, estatu batu batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar hon bebai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester
Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko Sanfermina kasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Hasi dira 2026ko Sanferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora Sanfermin. Martxelo Satasia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera. Tafaiako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarkada hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina osoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingway orain egun urte, fiesta eleberri dezan alzo raiziz irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar honde bai ez da? Bai, oza, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko Sanfermina kasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira.
kasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat, Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu, zoragarria hortxe, Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera, Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri Desan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale ba naiz, baina nabaritzen zaioa dina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean onerako dala txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daun bebai ez da? Bai, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantzabarik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Kasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat, Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu, zoragarria hortxe, Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera, Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri Desan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale ba naiz, baina nabaritzen zaioa dina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean onerako dala txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daun bebai ez da? Bai, ederra, hemendik Burgoen plazatik Zapiak prest, Leicester
Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko Sanfermina kasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Kasi dira 2026ko Sanferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora Sanfermin. Martxelo Sotosia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera. Tafaiako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarkada hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina osoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingway orain egun urte, fiesta eleberri dezan alzaurraiziz irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar honde bai, ez da? Bai, oza, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko Sanfermina kasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira.
Andrea okasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera. Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai. Besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak ohor hori eman dielako. Ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri desan House of Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale ba naiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daun bebai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantzabarik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Okasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera. Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai. Besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak ohor hori eman dielako. Ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri desan House of Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale ba naiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean onerako dala txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daun bebai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik Burgoen plazatik Zapiak prest, Leicester
Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko Sanfermina kasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Kasi dira 2026ko Sanferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora Sanfermin. Martxelo Sotazia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera. Tafaiako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarkada hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina osoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri dezan alzaurraiziz irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar honde bai ez da? Bai, oza, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko Sanfermina kasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira.
kasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat, Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu, zoragarria hortxe, Klin Fernandez larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera, Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri desan Alsa Urraiziz irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaioa dina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar hon bebai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantzabarik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Kasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat, Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu, zoragarria hortxe, Klin Fernandez larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera, Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri desan Alsa Urraiziz irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaioa dina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar hon bebai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester
Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko Sanfermina kasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Kasi dira 2026ko Sanferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora Sanfermin. Martxelo Sotosia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera. Tafaiako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarkada hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina osoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingway orain egun urte, fiesta eleberri dezan alzaurraiziz irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar honde bai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko Sanfermina kasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira.
Andreok hasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera. Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai. Besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak ohor hori eman dielako. Ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, Fiesta Eleberri Desan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batu batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar hau bebai ez da? Gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantzabarik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Hasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera. Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai. Besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak ohor hori eman dielako. Ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, Fiesta Eleberri Desan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batu batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar hau bebai ez da? Gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester
Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko San Fermina kasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Kasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa losatasía musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera. Tafaiako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarkada hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina osoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingway orain egun urte, fiesta eleberri dezan alzaurraiziz irakurri dut, azkenien. Basazoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batu batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar honde bai ez da? Bai, oza, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko San Fermina kasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira.
2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera. Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai. Besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak ohor hori eman dielako. Ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, Fiesta Eleberri Desan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale ba naiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batu batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Ez dakigu azkenean onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daun bebai ez da? Gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantzabarik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Kasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera. Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai. Besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak ohor hori eman dielako. Ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, Fiesta Eleberri Desan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale ba naiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batu batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Ez dakigu azkenean onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daun bebai ez da? Gauza ederra, hemendik Burgoen plazatik Zapiak prest, Leicester
Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko San Fermina kasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Kasi dira 2026ko San Ferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa losatasía musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera. Tafaiako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarkada hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina osoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingway orain egun urte, fiesta eleberri dezan alzaurraiziz irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar honde bai ez da? Bai, oza, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko San Fermina kasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira.
kasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri desan also rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale ba naiz, baina nabaritzen zaioa dina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako da txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar hon bebai ez da? Bai, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun Zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantzabarik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Kasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri desan also rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale ba naiz, baina nabaritzen zaioa dina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean onerako da txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar hon bebai ez da? Bai, ederra, hemendik Burgoen plazatik Zapiak prest, Leicester
Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko San Fermina kasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Hasi dira 2026ko San Ferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa losatasía musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera. Tafaiako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarkada hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina osoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingway orain egun urte, fiesta eleberri dezan also rises irakurri dut, azkenien. Basazoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar honde bai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko San Fermina kasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira.
2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai. Besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak ohor hori eman dielako. Ze ederra izaten dan, eta txupina osoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, Fiesta Eleberri Desan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Ez dakigu azkenean onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daun bebai ez da? Gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantzabarik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Kasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai. Besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak ohor hori eman dielako. Ze ederra izaten dan, eta txupina osoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, Fiesta Eleberri Desan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Ez dakigu azkenean onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daun bebai ez da? Gauza ederra, hemendik Burgoen plazatik Zapiak prest, Leicester
Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko Sanfermina kasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Hasi dira 2026ko Sanferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora Sanfermin. Martxelo Satasia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera. Tafaiako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarkada hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupin osoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingway orain egun urte, fiesta eleberri dezan alzaurraiziz irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar honde bai ez da? Bai, gauza ederra. Hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko Sanfermina kasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira.
2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri desan House of Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Ez dakigu azkenean onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daun bebai ez da? Ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun Zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantzabarik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Kasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri desan House of Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Ez dakigu azkenean onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daun bebai ez da? Ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester
Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko Sanfermina kasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Hasi dira 2026ko Sanferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora Sanfermin. Martxelo Sotosia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera. Tafaiako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarkada hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina osoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingway orain egun urte, fiesta eleberri dezan also rises irakurri dut, azkenien. Basakoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar honde bai ez da? Bai, oza, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko Sanfermina kasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira.
2006ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa erosotazia musu bat. Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai. Bueno, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak ohor hori eman dielako. Ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, Fiesta Eleberri Desan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batu batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daun bebai ez da? Bai, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantzabarik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Kasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa erosotazia musu bat. Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai. Besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak ohor hori eman dielako. Ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, Fiesta Eleberri Desan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batu batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daun bebai ez da? Bai, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester
Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko Sanfermina kasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Kasi dira 2026ko Sanferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora Sanfermin. Martxelo Sotosia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera. Tafaiako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarkada hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina osoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingway orain egun urte, fiesta eleberri dezan alzaurraiziz irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar honde bai, ez da? Bai, gauza ederra. Hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko Sanfermina kasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira.
2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera. Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai. Besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak hori eman dielako. Ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, Fiesta Eleberri desan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale ba naiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daun bebai ez da? Ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantzabarik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Hasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera. Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai. Besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak hori eman dielako. Ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, Fiesta Eleberri desan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale ba naiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daun bebai ez da? Ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester
Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko Sanfermina kasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Hasi dira 2026ko Sanferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora Sanfermin. Martxa los atasia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera. Tafaiako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarkada hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina osoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingway orain egun urte, fiesta eleberri dezan alzaurraiziz irakurri dut, azkenien. Basazoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar honde bai ez da? Bai, oza, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko Sanfermina kasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira.
2006ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera. Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai. Besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak hori eman dielako. Ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, Fiesta Eleberri desan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale ba naiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daun bebai ez da? Gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun Zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantzabarik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Kasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera. Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai. Besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak hori eman dielako. Ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, Fiesta Eleberri desan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale ba naiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daun bebai ez da? Gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester
Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko San Fermina kasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Hasi dira 2026ko San Ferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa losatasía musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera. Tafaiako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarkada hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina osoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingway orain egun urte, fiesta eleberri dezan also rises irakurri dut, azkenien. Basazoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batu batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar honde bai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko San Fermina kasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira.
2006ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera. Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri dezan also rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale ba naiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako da latxarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daun bebai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun Zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantzabarik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Hasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera. Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri dezan also rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale ba naiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako da latxarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daun bebai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester
Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko Sanfermina kasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Hasi dira 2026ko Sanferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora Sanfermin. Martxelo Sotosia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera. Tafaiako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarkada hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina osoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingway orain egun urte, fiesta eleberri dezan also rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar honde bai ez da? Bai, oza, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko Sanfermina kasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira.
2006ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai. Besan dutelako oso unkituta daudela jendeak hori eman dielako ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin txupina jaurtita kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte fiesta eleberri desan also rises irakurri dut azkenien sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale ba naiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Ez dakigu azkenean onerako dala txarrerako, hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daun bebai ez da? Ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantzabarik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Kasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai. Besan dutelako oso unkituta daudela jendeak hori eman dielako ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin txupina jaurtita kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte fiesta eleberri desan also rises irakurri dut azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale ba naiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Ez dakigu azkenean onerako dala txarrerako, hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daun bebai ez da? Ederra, hemendik Burgoen plazatik Zapiak prest, Leicester
Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko San Fermina kasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Kasi dira 2026ko San Ferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxelo Sotosia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera. Tafaiako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarkada hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina osoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri dezan also rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar honde bai ez da? Bai, oza, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko San Fermina kasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira.
2006ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa erosotazia musu bat. Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai. Besan dutelako oso unkituta daudela jendeak ohor hori eman dielako. Ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte. Fiesta eleberri Desan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaioa dina. Baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Ez dakigu azkenean onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar hau bebai ez da? Oza, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantzabarik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Kasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa erosotazia musu bat. Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai. Besan dutelako oso unkituta daudela jendeak ohor hori eman dielako. Ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte. Fiesta eleberri Desan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaioa dina. Baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Ez dakigu azkenean onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar hau bebai ez da? Oza, ederra, hemendik Burgoen plazatik Zapiak prest, Leicester
Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko Sanfermina kasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Hasi dira 2026ko Sanferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora Sanfermin. Martxelo Sotosia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera. Tafaiako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarkada hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina osoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingway orain egun urte, fiesta eleberri dezan also rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar honde bai ez da? Bai, oza, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko Sanfermina kasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira.
2006ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera. Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai. Besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak ohor hori eman dielako. Ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri Desan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaioa dina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Ez dakigu azkenean onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daun bebai ez da? Ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantzabarik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Kasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera. Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai. Besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak ohor hori eman dielako. Ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri Desan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaioa dina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Ez dakigu azkenean onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daun bebai ez da? Ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester
Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko Sanfermina kasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Kasi dira 2026ko Sanferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora Sanfermin. Martxelo Satosia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera. Tafaiako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarkada hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina osoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri dezan also rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar honde bai ez da? Bai, oza, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko Sanfermina kasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira.
udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera. Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina osoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri desan also rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale ba naiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar hon bebai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantzabarik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Kasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera. Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina osoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri desan also rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale ba naiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar hon bebai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest.
Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Fermina kasteko ez da ezer falta, mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Hasi dira 2026ko San Ferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa losatasía musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera. Tafaiako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarkada hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina osoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingway orain egun urte, fiesta eleberri dezan alzaurraiziz irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar honde bai ez da? Bai, oza, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Fermina kasteko ez da ezer falta, mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira.
udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera. Tafaiako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri desan House of Rising irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale ba naiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batu batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daun bebai ez da? Ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantzabarik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Kasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera. Tafaiako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri desan House of Rising irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale ba naiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batu batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daun bebai ez da? Ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest.
Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko Sanfermina kasteko ez da ezer falta, mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan, gure festarik nazioartekoenak dira zalantza barik, eta une batetik bestera hasiko dira. Hasi dira 2026ko Sanferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora Sanfermin. Martxelo Sotosia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera. Tafaiako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarkada hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina osoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri dezan also rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar honde bai ez da? Bai, oza, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko Sanfermina kasteko ez da ezer falta, mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan, gure festarik nazioartekoenak dira zalantza barik, eta une batetik bestera hasiko dira.
Seiko Sanferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera. Tafaiako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri desan House of Risings irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale ba naiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batu batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daun bebai ez da? Gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko Sanferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantzabarik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Kasi dira 2026ko Sanferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera. Tafaiako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri desan House of Risings irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale ba naiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batu batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daun bebai ez da? Gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester
Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko San Fermina kasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Hasi dira 2026ko San Ferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa losatasía musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera. Tafaiako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarkada hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina osoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingway orain egun urte, fiesta eleberri dezan alzo raiziz irakurri dut, azkenien. Basazoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar honde bai ez da? Bai, oza, ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester Lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako. 2026ko San Fermina kasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira.
Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Ia, Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe, Klin Fernandez larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, Fiesta Eleberri Desan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale ba naiz, baina nabaritzen zaioa dina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako da txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daun bebai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun Zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantzabarik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Kasi dira 2026ko San Ferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe, Klin Fernandez larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, Fiesta Eleberri Desan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale ba naiz, baina nabaritzen zaioa dina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako da txarrerako, hortxe, baina... Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar daun bebai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun Zapiak prest.
Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Fermina kasteko ez da ezer falta, mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Hasi dira 2026ko San Ferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxelo Sotosia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera. Tafaiako mugikorriko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarkada hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina osoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingway orain egun urte, fiesta eleberri desan alza urraiziz irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, baina... Hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar honde bai ez da? Bai, gauza ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Fermina kasteko ez da ezer falta, mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira.
Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Ia, Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, Fiesta Eleberri Desan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batu batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar hon bebai ez da? Ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun Zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantzabarik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Kasi dira 2026ko San Ferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxa lasotazia musu bat. Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako, ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, Fiesta Eleberri Desan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batu batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Ez dakigu azkenean, onerako dala txarrerako, hortxe, Araceli eta Klin, agur egiten, ze momentu izan behar hon bebai ez da? Ederra, hemendik, Burgoen plazatik, Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun Zapiak prest.
Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Fermina kasteko ez da ezer falta, mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Hasi dira 2026ko San Ferminak Zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxelo Sotosia musu bat. Viva hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Klin Fernandez Larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea Araceli Sergio Aguilera Tafallako Mugikorri